Zanare esatenari ginen, ane ez dela gertu hemen. Nola ez dela gertu? Ez gauta ez atzo, eta joan zen astean beste irutan. Aurreko batean kendu egin genion. Geografiako eskolaren erdian atera eta irakaslea grabatu zuen. Ane zure etxera ere joan ez badeta, inbeste gezkatzen bazaitu, zoaz komesalde gira eta ipin esalak eta zen nahi duzu zapea, Fernando. Ez da baidan aritu zinetan, ez da? Noski, errua nirea da. Eman estutu bat nire partez, eta izan, azken segundura nio borrokatuko garela. Zer da zari zara, Carmen? La mínima, agarro el teléfono, hablo con el jefe de estudio, y tu hija cambia de instituto. Cuidado. Basati bihurtu duzu ean. Baina gurasoek ere izango duzu erantzuk zenen bat, ezta? Haun orden esatean nahi dugu besterik ez, gero bagoaz. Miren, miren du izena. Ez dugu bakiak gure alaba non dagoen jakine dugu besterik ez. Eta desagertu egin da zuen alaba eta bere mutilarekin batera. Alaba aitaren iguala da, eh? Zeu jakin moduzu. Neure alabak puta ditu zian. Nik esan nion enborra nolakoa, ezpala lakoa.